egun hau berez LGTBIQ komunitatearen eskubideak aldarrikatzeko eguna izaten da. Ikusarazteko baita ere badagoela hor arazo bat maiz estalita egoten dena. Jakinarazteko herrian, herritarren artean errealitate ezberdinak bizi ditugula baita ere genero kontuarekin, eta aniztasuna izan behar duela gure gizartearen oinarri, horiek danak kontuta izan da eta baliatu zegun hori udaleko berdintasun sailetikan hainbat ekimen antolatzen dira urtero. Ostegun honetan izango dugu udal osoko bilkura, bilkura horretan, ekainaren 28an gehi lesbiana, transexual, bisexual, intersexual eta queerren eskubiden nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala onartuko dugu. Iaz, egun honetatik aratago iraungo zuen ikur bat sortu genuen Antonio Lekuona kaleko eskailerak pintatu ziren, aurten errepasatu dira pintura horiek, baina horretaz gain, kolorez osatutako bizikletero hau hemen Lizardi plazan dagoen hau gauzatu da, pixka bat baita ere urtean zehar ikur hori geratu dadin. Ziren fatxada hortzadar argiztatuta egon zen eta aurten ere San Juanetatik hasita ikusiko zenuten bezala eta datorren astera arte argiztatuta egongo da. Udalean baita ere hortzadar bandera ezarri da eta udalak bere komunikazio kanal guztietako euskarrien irudia egokituko du. Horrez gain, gaur, ekainako 27an, arratsaldeko 7etan Topiken, FM dokumentala ikusgai izango da. Travestismoa da gaitzak. Dokumentalaren koproduktorea Facundo Quevedok egongo da, eta amaieran solasaldia aukera izango dugu. Berak esaten du, armairu erraldoi baten moduko bat, nun pertsonak nahi duten bezala izan eta jantzi daitezkeen. Krosekin dokumental hau dago Bartzelonako errealitatearen gainean eginda.